bostegun detektatu genuen, hemen Araztegiko iritsierako eraikin ontatik 5 metrora aurkitzen da tapoian hasiera, eta 15 egunetik onuntz, tapoi hori kentzen edo konpontzen ari gera. Ez dakigu oraindik zehazki noiz bukatuko dugun, baina gutxienez beste 10 bat egun edo beharko ditugu tapoi hau kentzeko. Bidali nahi dugun mezua, argi eta garbi, da tapoi hau sortu duenak gehien bat etxean komunetik bera botatzen ditugun toallitak dira. Beraz, badamakigu bi urtetik ona, esanez jendeari, bai ura agentzia eta bai Euskal Herriko beste kontsortzioekin, toallitak ez direla komunetik bota behar, monstrua ez elikatu lelopean, kanpaina bat egiten ari gera, eta argi utzi nahi dugu toallita horiek kalte handiak sortzen dituztela, ez bakarrik tapoiak kentzea edo toallita horiek ateatzeak duen kostuagatik, baizik eta ingurumenari egiten zaion kalteagatik. Toallita hauek kentzeko, normalean hemendik ona etorriko litzaken ur guztia hemen arazteko eta itsasora garbi botatzeko, bota behar dugu Araztegitik pasagabe, zikina datorren bezala, itsasora direkto. Orduan, argi utzi nahi dugu, ingurumenari ere kalte handia egiten zaiola, eta hori saihestu behar dugula nola ala. Hori da bidali nahi dugun mezua. Eskerrik asko.